gertatzen da. Eta oraindik askotan gertatzen da. Ez dagoela baliokiderik, eta orduan, alde batera eta bestera egin behar duzu baliokitasunak topatu ez, kulturalki egin behar duzu aldaketa hori. Eta gero hitz berriekin asko gertatzen da agian, evoluzionatu zoaz hizkuntzanak bezala, baina agian ahozko hizkuntzetan hitz batzuk urtetzen dira lehenago eta ondoren sortzen da zein hizkuntzan horren baliokidea eta ez dakit galdera ulertu dizuan edo erantzuten ari naizen. Bai, egizatzen. Bai, eta kulturalki gauza asko daude. Adibidez, holako humorean dago alde handian ere ustez, ez? Askotan gorren, ez dakite Kristina ados egongo den edo, humorea oso ezberdina da orduan, baliokit, gorren artean txiste bat kontatzean zein hizkuntzan, hori ahozko hizkuntzara ekartzea oso zaila da eta alderantziz ere. Egin dudanean emaitzak argi dago, ez da. Batetik, ez bestetik ez dute barrik egiten, orduan da, ulertu ez dela, orduan topatzen ditugu zailtasun gehiago. Eta adibidez, hitz berriak sortzeko, esate baterako WhatsAppa, hori nork erabakitzen du ze keinu, gatazkak egoten dira, adosteko, nola esagutarazten da? Nik uste, eta ia Kristinak ados dagoen bebain nirekin. Azkenean da, hasten da erabiltzen gorren komunitatean, beraien artean hasten dira zeinu bate erabiltzen, eta hori, erabilpen gehien daukana zailan, ez daukate, nik erabiltzen dut nik hau eta, baina azkenean bai egiten da bat nagusitzen da, eta orduan azkenean hori da pixkate ofiziala bihurtzen dena, ez? Eta beste batzutan, agian oso berria baldin badaitza, eta erderatik edo euskeratik, erabilteko deletreoa ere. Eta, gero hor gelditzen da. Orduan ez dago euskaltzaindia moduko bat, arauak hartzeko. Egon badago, Madrilen dago, eta da normalizaziorako zentrua ez zaio, zein hizkuntzan normalizaziorako egoitza eta bertatik bai egiten da, ez? Orduan, baina, polikidoa, ez? Orain dela gehiagik sortu zelako, ez dakitenik esaten datu hori, baina azkenean errekonozimendua 2007an eman bazen zein hizkuntzaren ofizialki, ondoren sortu zuen da, orduan azkenean dakan ibilbidea txikia da eta lan handia. Kristina egiten du orain, oso garrantzitsua da azkenean egitea ikerketak zein hizkuntzaren inguruan eta urtero edo bi urtero kongresu bat egiten dute Madrilen horren inguruan, zein hizkuntzen inguruan eta hor bizen dira profesionalak, ikertzaileak eta zein hizkuntzan inguruan hitz egiteko. Eskerrik asko. Eta hemen zaudetenez, gustatuko litzateke galdetzea, ea zer den Arabako Gorrak elkarteak egiten duena egunerokoan, ekintza mota ezberdinak, lanitoak. Arabako Gorrak Araban dagoen elkartea eta pixkatxo bat Euskal Gorrakek kudeatzen du Bizkaia eta Gipuzkoan eta Araban Arabako Gorrakek kudeatzen du zerbitzua, puntualizazio bat. Orduan dauka Arabako interprete zerbitzua bertan dago, alde batetik, eta ontsa bertan igual daukagu inoiz eduki dugun egoerarik onena orain daukagu. Guk egiten dugu lana hitzarmen baten bati esker, bai Foru Aldundia eta bai udaletxearen arteko hitzarmen bati esker, eta aurten diru laguntza edo hitzarmen horren diru kopurua handitu egin da, beraz interprete gehiago gaude eta hori oso berri ona da. Bai zerbitzuari kalitatea gehitzeko, azkenean gure nekeak kalitatea bajatu egiten du eta zerbitzu gehiago hori erantzuna eman izateko. Hori alde batetik, gero zein hizkuntza ikastaroak ere ematen dira, eta egiten da arreta soziala, ez? Orduan
gizarte langile bat dago, eta bertan egiten da, behar bereziak ditu, kontaktuan egoten da udaleko gizarte langileekin, baina bertan ematen da espezifikagoa. Eta bertan antolatzen da ere kultura komisio bat edo dago, eta antolatzen dituzte beraien artean, danon zoete gombiatuta, baina beraien artean egoteko ekintzak. Izan lehike hitzaldiak, izan lehike bidaia txikiak edo ez, joten dira norabai, eta taldean joten dira, orduan interprete bat eta egun horretarako eramaten dute, eta Baskari eta Afaritak ere asko antolatzen dituzte, asko gustatzen behar zai ez, elkartu eta ez dakit zerbait azten zaila. Daukate horrelako leku